Arrate Belasko naiz, Elias Kerjeta Zineskolako ikasketa burua. Elias Kerjeta Zineskola nazioarteko zinema zentroa da. Berrikuntza pedagogikoa, ikerketa, sormena eta praktika esperimentalean oinarritzen den zentroa alegia. Kase egune sareak disziplina anitzeko eragile, kolektibo eta enpresak batzen ditu. Eta horrek ere aberastasun handia ekartzen die proiektuei. Zinema munduan alegia gero eta arruntagoa eta ohikoa da disziplina artistiko ezberdinen arteko batze edo nahasketa hori. Kase igunek Elias Kerjeta Zineskola lagundu dezake bere ikerketa arloa sustatzen eta garatzen. Sarean dauden beste eragileekin harremanetan jarriz. Eta baita ere arlo akademiko eta profesionalen arteko lotura ere oso garrantzitsua da. Kase igune sareak industria kultural eta sormeneko industriei lankidetza harremanak izateko aukera ematen die. Eta mundu hauen arteko zubiak ereikitzeak beti esperientzia elkartruke bat suposatzen du.